Bideo honetan bukatu behar dugu aurreko ariketaren azkeneko atala. Eskatzen digute zirkuito hau egitea, 3 biteko desplazamendu erregistroekin eta ate logikoak. Hau galdera arraroa da, baina ikusiko dugu nola egin. Baina honekin hasi aurretik, mur makina diseinatzerakoan, egia taula egiterakoan egin dudan akats bat azaldu behar dizuet. Begiratzazue. Hemen ailegatzen da 0 bat, eta hemen bigarren 0. Orden jartzen da irtera batera. Eta hemen egia taulen hauxe egin dut. Egoera honetan dagoenen eta 0 bat ailegatzen bada, honuntza jotzen naiz eta irtera dago 0. Egoera honetan baldin banago eta 0 bat ailegatzen bada, bertan geratzen naiz eta irtera batera. Bale. Gero begiratzazu hemen. Egoera honetan dagoenean, hau da, bi 0 ailegatu direnean, eta bat ailegatzen denean, joaten naiz, beste egoera batera, honuntza, eta ja, bat ailegatu denez, hau neukan 0ra. Eta hori mur makinetan gaizki dago. Mur makinetan irteerak daude egoeraren menpe. Hau da, egoera bat dala 0,0 bat, dala honen berdina. Egoera horretan baldin badago makina, irteera egon bako da batera. Berdina egoera honekin. 5, hemen ditugu ja 4 bat. Egoera honetan baldin banago eta bat bai, eta ailegatzen bada, orden irteera dago batera. Eta hemen esaten duen, egoera honetan baldin banago, ailegatu direla 4 bat, eta 0 bat ailegatzen bada, pues hasiera noa, eta honeukan 0ra. Hori gaizki dago. Egoera honetan egonda, hau batera egon barko da. Egoera honetan egonda irtera dago batera. Bale, mur makinetan irteerak daude egoeren menpe. Hemen. Eta hemen irtera batera. Nik bat neukan bakarrik. Eta hemen irteerak batera. Eta nik bakarrik bat hau neukan, eta bestea ez. Beraz, hau ez dut berriz egingo. Egin behar dudana da, orain, azkeneko atalau, egin zirkuito hau 3 biteko desplazamentuarekin. Hau da, zer da 3 biteko erregistro desplazamendu bat? Ba, izan behar da, 3 biteko memoria bat. Irudikatu ditut horrelaxe. Igual, horrelaxe. Horrelaxe, 3 biteko memoriak. Honutza ailegatu behar dira datuak, serien, sarrera azala, eta joan behar dira gordetzen hemen. Erlojuaren 3 periodotan, hemen izan behar dut. Ja, izenan nola jarriko diot. Memoriak, M2, M1, eta M0. Edo R-registrak, venga. D ez jartzeagatik, flip-flopen R-ek ez jartzeak, venga, registro bat, R0. Honuntza, ailegatzen baldin bada 0 bat, pum, jartzen da hemen. Ailegatzen baldin bada, gero, bigarren 0 bat, lehendabiziko hemen, eta bestea hemen. Gero bat, 0 bat horrela gorditzen da. 3 biteko memoria. Erlojuaren 3 periodoko informazioa daukagu hemen. Ailegatzen baldin bada, bat, gorditzen da hemen. Lehendabiziko hemen, gero hemen. Bat 0 bat ailegatzen bada, 0 bat. Bale, eta orden nola egin, zirkuito hau detektatzeko, edo bi 0 ailegatu diren, edo 4 bat ailegatu diren, ideia honekin. Ba, bueno, hau memoria bat da, eta guk badukagu informazio hau badaukagu, R2, R1 eta R0. Eta gainera badaukagu ere bai, ailegatzen den 4. bita, hemen. Sarreran daukagu, sarrera. Eta hauek erabilita egin beharko dugu zirkuito bat, hemen S irteeran, S ezan irteera da, behiratu dut, S irteera hau batera jartzeko. Ba egizu zer egin beharko dugu, hemen egia taula bat, eta pentsatu dezagun, 4 sarrerako egia taula bat. Orden hartuko dut berriz hau. Non dago? Hementxe. 4 sarrerako egia taula eta pentsatu dezagun. Hementxe jarriko dut. Azkar jango naiz. Ja, sarrera daukat hemen. Eta memorian ailegatu diren azkeneko 3 bit hauek. Eta nahi du, S irteera piztea, begira, bi 0 ailegatzen direnean. Hau da, orain ailegatzen den 0a. Eta aurrekoa ere izan da 0 bat. Beraz, honengatik ja S piztu beharko genuke. Zer gertatzen da hauekin? Bueno, hauek ailegatu dira lehenago, eta hauek ja piztu dute S, horrelaxe konfiguratu ditu dalako. Hasieran ailegatu direnean, piztu dute, eta batera, bera, pizten dugu batera. Bale. Hemen berdina, bera, ailegatu da, 0, 0, 0. Osea, orain ailegatzen dena dago, honen atzetik, bi 0 ailegatu dira, beraz hau ere batera. Hemen, konfigurazionetan berdinan.
hau dago ailegatzen eta hau ailegatu da aurretik. Beraz, piztu beharko dugu, bi zero ailegatu daudelako ailegatzen. Eta den berdina. Bat hauek hasieran hemen zeudenean, o hasieran ailegatu direnean, bat, pues ez dute pizten, gero bat zero horrek ez, baina bat zero horrek bai. Eta hemen, pues hauek zero honek, orain ailegatzen den zero hau, dago baten atzetik, honek ez du piztu behar. Bi hauek piztu dute irtera, ziurrenek aurreko egoera hauetan, bale? Bi zero hauek ailegatu dira aurretik, eta gorde dira memoriadan hemen aurretik, eta aia piztuko zuten horrelaxe konfiguratzen baditugu. Hemen, ez, 0 bat ditugu, 0 bat ez da ere, 0 bat ez da ere. Hemen, bat 0, bera, aurreko 0 hauek piztu dute ez kombinazio hauetan, beraz, hauek ere ez. Beratu behar ditugu hauek, bat 0, ere ez. Hemen bat, hemen bi bat ailegatu dira, baina guk lau behar ditugu pizteko. Hemen ez dugu piztu behar, hemen ere ez, eta hemen begira, ailegatu dira, hiru bat, baina oraindik ez dugu piztu beharko. Eta hemen begira, ailegatu dira, hiru bat, eta atzetik laugarren bat dator, sarreran. Beraz, hemen piztu dezakegu. Orduan, zirkuitu hau egin beharko dugu, eta hemen konfiguratu. Erabiliz, hiru biteko erregistro edo hiru biteko memoria. Orduan, hartu dezagun karnof hau. Hemen dagoela, eta egin dezagun. Egin dezagun handixo. Eta jarri ditzagun hemen, aldagai guztiak. Handixo. Lekoa sobean daukagu orain. Hemen. R2, R1 eta R0. Eta hemen konfiguratu behar dugu ez irtera eta egin behar dugu bere karno. Lau bat, lau 0, 0, 0, 0, 0. Eta bai, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, eta azkeneko 0, 0, 0 bat. 0, 0 bat. Orduan egin ezagun. Ese multzoak. Ia hau, multzo hau dala. E marra. R2 marra. Gehi, honena izan behar dela, termino minimo hau. R2, R1, R0. Zirkuitu hau egiten badegu hemen. Pagabitza erabiltzen aurretik ailegatu dire hiru biteko memoria ematen dizkigula, eta ailegatzen dena, eta funtzio berdina izan behar dugu, asko ze simpleago, bakarrik memoria bat erabilita. Orden behin ezagun, zirkuitu hau horren simplea denez, behar dugu hau alderaztea, alderaztu ezagun. Hau, R2 alderaztu da. Bi hauen, and, edo, bai. Gero behar dugu, dagoela hemen, eta R2, R2, eta R1. Hau daude, eta R0. Hau daude, handondi batekin, termino horrelaxe delako. Horrelaxe. Eta bian batura daukagu hemen irteeran hor batekin, eta esi izango zen, ese, ez da? Bai. Asko zizinteago dirudi, ez da? Baina ideia hau arraro egiten zaizu, zeren bagabitza gordetzen erlojuaren hiru periodoko azkeneko bitak, eta laugarren periodokoa hemen daukagunez, erabilitzakegu laurak. Lau biteko memoria daukagunez, ikusi dezakegu noiz ailegatzen diren bi 0 jarraian, eta noiz ailegatzen diren bi lau jarraian. Ados. Aurrera.